Astelenen jakingo da zenbat langile kaleratu nahi dutuen Siemens Gamesak Euskal Herrian. Mundu osoan 6.000 izango dira, ia lauti bat. Apiriletik ona 135 milioi € galdu ditu aizerroten egileak, bateratzen kostuen ondoriz bat ipat. Baina onartu du eskaera ez dela oso indartsua eta errentagarria izateko argudiatu du berregituratu behar duela. Birmoldaketak Euskal Herrian eragin txikia izango duela aurreratu dute Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak multinazionalarekin hitz egin ondoren. Baina ez daudela sei sindikatuak. Siemens eta Gamesa batu zirenetik urte erdia igaro da, eta tarte horretan garbi geratu da, ez zela fusio bat izan, baizik eta euskal enpresa xurgatu egin dutela. Hau da, batez ere, Alemanian erabakiko dela zer gertatzen den hemengo lantegiekin eta langileekin. Bai, badirudi Europa iparraldean kaleratuko dituztela langile gehien. Siemens Gamesa kostu txikiagoko herrialdetara bideratu nahi duelako ekoizpena. Han baitago orain negoziorik handiena. Gogoratu behar da, dagoeneko langilez eta fabrikaz argalduta iritsi zela Gamesa Siemensekin eskontzera. Krisiaren urteetan 3.000 langile kendu zituen, horietatik 300-en bat Euskal Herrian.